gizabanakoaren mugimenduak maila edo altuera ezberdinetan garatzen dira. Egiaztapen hau espazioaren hirugarren dimentsioa ikertzeak emandako ondorioa baino ez da. Gorputzak arditzaken altuera edo maila ezberdinak bi alderdik definitzen dituzte nagusiki. Batetik parte hartzen duen lotailu kopuruak eta bestetik sustenguen kalitateak. Bien nahasteak 11 aukera eskaintzen ditu. Azter ditzagun esanguratsu. Iker ditzagun, etzanda gaudela, gure gorputzak espazioan lor ditzakeen maila ezberdinak. Ongi da, orain, ahoz gora jarrita, buruaren segmentua lurretik aldendu poliki-poliki. Oso ondo. Orain, burua, lepoa, bularra eta gerria aldendu lurretik. Poliki, poliki. Eseri lurrean eta hortik abiatuta ikertu gorputzaren maila ezberdinak espazioan. Orain, gorputzaren maila ezberdinak belauniko jarrita aztertuko ditugu. Aurrera. Orain, lau hankatan jarrita ikertuko ditugu aukera ezberdinak. Ekin. Jauzien bidez ikertuko dugu espazioa. Ea ba, egin jauzi ezberdinak. Espazioan maila batetik bestera ere igaro daiteke. Erraldoia ipotx bilakatzean esaterako. Edo aurra zahar bilakatzean. Atal hau bukatzeko gure aktoreek maila ezberdinak eskatzen dituzten ekintzak aukeratu eta argazki polit bat osatuko digute. Ea asmatzen duzuen zer adierazi nahi diguten, eta bakoitza zer ordezkatzen ari den.